Gaurko hitzarmen honekin Antonio Zabalak egindako lana biribilduko da. 1983. urtean, Pedro Mario Otaño eta bere ingurunea publikatu zuen, bertan bere bizitza eta testuak jasotzen ziren, eta urte bete beranduago, 1984an, bertso guztiak argitalpenean, Otañoren bertso guztiak jasotzen zituen liburua. Hark erakutsi zuen borondate bera izan du Hernandorena kultura elkarteak, eta aurrerantzean erakunde honen eskuetan izango dute ikertzaileek dokumentazio guztia. Eskerrik asko beraz Oinordekoei eta Zizurkilgo Teodoro Hernandorena elkarteari benetan. Hitzarmen hau gaur sinatzen da, eta ez da kasualitatea, gaur euskararen eguna da, eta Pedro Mari Otaño literatur gizona izateaz gain euskaltzalea ere bazen. Euskal Herri eta Argentina artean joan etorrian ibili zen, inoiz bere euskal zaletasuna galdu gabe. Buenos Aireseko Laura Apatetxean euskara irakasten aritu zen urte luzez Otaño, eta horren lekuko dira 1909 urtean 7 bat bertso sortan zioen Argentinatik. Liburu eskuizki publikazio honetan ere jasotzen dira bere irakaskuntza edo klase horietan erabiltzen zituen izarak.